FM. Ohartarazpen batekin hasi nahiko nuke gaurko saioa, edo behintzat bada gauza bat ekarri nahi nukena gogora, naizta alde berean jakinekoa den, baina nahi nuke berdin hemen aipatu, ze guk hemen biltzen garen guziok askotan komentatu dugu podcast formatuaren abantailetako bat badela ez dela denboraldetik alako zurruntasunik eskatzen. Alegia, saioak abiarazi behar dugun denbora tarte hori ez dela zertan izan beti berdina, eta horregatik malgu garelako, batzutan saioa luzeagoa da, motzago beste batzuetan, eta hortan, askatasuna badugu. Bestalde, ordea, beste kontu bat argia da, saioa ez da zuzenean emititzen, sareratu baino lehenago grabatzen dugu, eta egia esan horregatik izaten dira tartean hainbat ordu. Eta grabatzen dugunetik aireratzen den tarte horretar arte, iritsi arte une hori, gertatzen dira gauzak. Edo, hau gehiagotan ere esan dut, baina gertatzen dituzte, ez? Edo egiten dituzte. Eta batzuetan ez gara ailegatzen beti horien berri ematera. Zergatik diot hau saioa hasteko? Aurreko saioa urriaren 9an sareratu genuelako, ohi bezala, asteazkenez, goizean goiz. Eta asteazken horretan bertan, goizaldean, emakume bat hil zutelako Iruñan. Notizia emana dago, bai, baina berriz emanen dugu hemen ere, Iruñeko Arrotxape auzoko etxabe batean hil zuten 20 urteko emakumea. Eta hau da, aurten Euskal Herrian izandako 5. hilketa matxista, 123. 2003tik. Bai, eta joan dira 2 aste pasa, baina ez da berandu aipamena ona ekartzeko. Notizia emana dago, eman zen hilketaren berri, eta eman zen hilketaren ondotik eginiko elkarretaratze eta protesten berri ere, nahi duenak eskura du hoiek irakurtzea. Halere, guk kazetaritzari buruzko hausnarketa batzuk plazaratuko ditugu orain, labur-labur, saioari bete-betean heldu aurretik. Ez da Uxue? Bai, gaur labur, baina benetan nahi dio dela, hitz egin izan dugu ontaz, gaiari heldu nahi nioke besteren batean, eta orduan bai eginen dugu sakonago. Bai, eginen dugu. Dena dela, gaur esan nahi dugu amorratuta gaudela, zenbaitek, eta bai, egia esan horrela utziko dugu, zehaz gabe, zenbaitek egiten duten kazetaritza arrazistarekin. Eta diogu gu gaudela amorratuta, baina hau asko zabalagoa da, noski. Arrotxapeko hilketa matxista salatzeko Iruñan egin zen elkarretaratzean bertan ere nabarmendu zuten mugimendu feministako kideek, nazkatuta eta nekatuta daudela, delituak egotzita atxilotzen dituzten pertsonak migratzaileak edo arrazializatuak diren kasuetan medio batzuek izaten dituzten jokabideekin. Eta Arrotxapeko kasuan diogun bezala garbia izan da, joera hori. Bai, eta nik uste, entzulez zuk ere badakizula zertaz ari garen, ari gara, adibidez, titularrean bertan norbait atxilotua izan dela kontatzearekin batera, persona hori zehazki nongoa den aderazteaz. Ez, hori adierazteko joeraz eta jatorria nabarmentzeaz, horretaz ari gara. Ez gara ari esaten egiten dutena dela, ia hernanikoa den, gernikakoa den, maeztukoa den, ez. Jatorria nabarmentzea hori egiten dute, persona migrantea edo razializatua den hori da, kontua. Bai, eta diotzen bezala bertako jatorria duen gizon zuri bat denean, orduan inork ez du alakorik zehazten, baina atzerritarra denean, ongi azpimarratzen dute, indarkeria matxista, gu ez beste batzuen kontua dela adieraziz bezala. Eta horrez gain ere, badira adibide gehiago, ze beharrezkoak ez diren datu eta detaileak ematen dituzten albiste batzuen kutsu sentsazionalista ere guztiz larria iruditzen zait, edo zaigu. Eta, gordeko dugu gaia beste baterako Uxue, baina, gogora ekarri nahi ditugu sosak arrazakeria plataformak gaiaren inguruan egindako adierazpen batzuk, honen inguruan, hilketa matxista eta oro har indarkeria matxista gaitzetxita honakoak esan zituen plataforma horrek. Indarkeria matxista ez da nazionalitateekin, klase sozialekin edo jatorriekin lotu behar, hori egitean estereotipoak betikotzen direlako, xenofobia sustatu eta arazoaren muinaz ahazten garelako. Emakumeen eta nesken kontrako indarkeria sostengatzen duen sistema heteropatriarkal bat existitzen dela oraindik. Argi, beraz. Bai, gelitu dadila argi, gelitu dadila hori esan da, eta aitortuko dugu amorrua eta mina ezkutatu ezin da gabiltzala, baina orain bai, aurrera ginen dugu Berri FM-ren denboraldi honetako 2. saioan, izan ere, honetaz gain, beste gauza asko ditugu kontatzeko. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM.
Segitzeko entzule literatur pilula bat eskainiko dizugu orain, nolabait esateko, azalpen gehiagori gabe momentuz, jarri mesedez zoli prest daukaguna, eta entzule berehala ulertuko duzu zertara datorren hau guztia. Oraindik ere ez dakizu nola gertatu zen. Bat-batean mediku kontsultatik atera eta haurdun zeunden. Zerrendatu zenituen nabaritu behar izan zenituen seinaleak, eta bai, agian sentitu zenuen goragalea, agian bazeunden lehen baino haren ikatuago. Bizkarreko minaren eta lanetik bueltan sofan bota eta ezer egiteko gogorik ezaren multzo berean sartuko zenituen horiek ere. Fisikoan aldaketarik? Ezin erantzun. Hilekorik apenas noski, baina hori ere ez zen arraroa. Adi egon behar duzu gorputzak diotsunari, esan zizun medikuak. Orain ume bat zeneukan barruan, sostengatu nahi ez eta sostengatu ezin zenuen izaki bizidun bat, eta erabakitzeko eskumenik ez. Beranduegi, legalki abortatzeko epez kanpo. Eskerrak alakoetan buru argia zaren. Bilaketa arin bat baino ez zenuen behar izan botiken izen aurkitzeko. Aizpari eskatu zenizkion, lagun batentza zirela esan da. Aste batzuk beranduago itzuli zinen medikuarenera. Naturalki gertatu zelako itxura eman beharrei zuen. Medikuak sentitzen zuela. Zuk, arindua ez beste ezer sentitzen zenuelako itxura emateko saiakera. Etxera itzuli, plantak egin ezer gertatu ez zela. Hilabete ingurura, arrasto gorri marroiska komuneko paperean. Inoiz ez zenuen halako pozez zabaldu, hilekoari jarraipena egiteko aplikazioa. Eta aztu gabe ez baitugu esan, testu honek izenburu hau du, zure mugikorrean. Eta, bueno, hau ez da zure mugikorrean ez, hau da zure mugikorrean izeneko narrazioaren lehenbiziko 2 paragrafoak, ez besterik, hori. Narrazioak badu eta segida, eta egilea jakina badu, eta nor da, Leire Vargas Nieto. Bai, Leire Vargas Nietok izen hori duen zutabe batean idatzi zituen entzun ditugun hitz hauek, eta bueno, entzun duguna hotsa Berriako kazetari Amaia Jimenez Larrearena da, Bai, hemendik eskerrik asko, Amaia, ze halako batean eskatu nion favorez behar dut ahotsa bat hau irakurtzeko, eta bueno, ederki egin du Amaiak, eta horrela lortu dugu hau haindotore ona ekartzea. Hori da, hau da bota nahi genizuen amua, baina ez zaituztegu horrekin bakarrik utziko. Egia da ez dugula guztia irakurriko, baina spoilerrak bai, emanen ditugula narrazioak gero ere kontatzen duenari buruz. Ze Amaiak ederki irakurri duenez, narrazio horretako protagonista lehenbiziko pertsonan mintzo den hori haurdun dago. Espero gabe eta batez ere nahi gabe. Haurdunaldia eten egin behar du, baina ohartzen denerako haurdun dagoela berandu omen da abortatzeko. Honela dio, beranduegi, legalki abortatzeko epez kanpo. Ordea, narrazioan kontatzen denez, protagonistak azkenerako lortu du abortatzea, aizparen bitartez lortutako botika bati esker, ezkutuan egin du, baina lortu du, eta hilabete ingurura arrasto gorri marroiska agertzen zaio komuneko paperean. Bai, gutxi asko hori kontatzen digu Leire Vargasek narrazioaren hasiera horretan, baina hitzeman dizuegu ondotik kontatzen duenare aipatuko genizuela. Eta bueno, normala, ze justu horregatik nahi genuen ekarri hau, Berria efemera. Labur, protagonistak ustez ezkutuan eragindu abortua, hori da kontua. Baina, derrepentean, protagonistari ailegatuko zaio gutun bat, eta gutun horrek epaiketa baterako deia, dakar. Omen, harrapatu dute legezkanpo abortatzen, eta zigorra ezarri nahi diote horregatik. Hori da, kontatzen dena gerora. Bai, eta oso fuertea da, batez ere gero azalpena, ez? Gero datorrena. Bai, aski inpaktu eragiten du, ez da, jakiteak, itxura zarrapatu dutela, eta zigorra ezarriko diotela horregatik, baina are eta inpaktu handiagoa sortzen du beste honek. Zenola uste duzue harrapatu zutela protagonista, ez? Alegia, justiziak, poliziak nola daki, legezkanpo abortatu duela. Hori ere kontatzen du narrazioak, mugikorreko aplikaziotik atera zuten informazioa. Alegia, hilekoaren jarraipena egiteko balio duen Flo izeneko aplikazioaren bitartez, jakin zuen poliziak abortatu zuela. Bai, igual inpaktu gehien sortzen didana da jakitea Leire Vargasek idatzetako hori fikzio ere ez dela.
hori da fikzioetan egiak ere badirelako, ez da, errealitateak eta ez da fikzioa, entzule, ez da distopia. Erresuma Batuko poliziak 3 urte daramatza, aditu, 3 urte daramatza, hilekoari jarraipena egiteko aplikazioi erabiltzaileen datu txostenak eskatzen. Eta haiek jakina ematen. Eta hori egiten dute abortu ilegala praktikatu dutela susmatzen dutenen kontra, adibidez. Besteak beste horretarako, Besteak beste. Hori da, susmoa dutenean, txosten bat eskatzen aldiote aplikazioari, aplikazioko datuak poliziari helarazteak, beraz, balio du besteak beste abortuei edo haurdunaldiei buruzko kontrolerako. Bai, eta ni pentsatzen hasita gainera, nik adibidez badut halako beste aplikazio bat, ez du Flow izena, beraz, lasaitu hartu du, baina ez dakit guztizkoa behar luken lasaitu horrek, ez da, baina egia esan, aplikazioiek aukera ematen dute askotariko datuak emateko. Gero bakoitzak erabakitzen du, ez da, zenbat sartu eta, baina, ez dakienarentzat, aplikazio honetan ez da soilik apuntatzen adibidez hilekoa noiz izan duzun. Jarritzakezu baita zure umoreari loturikoak, energiari loturikoak, minei loturikoak, kasu batzuetan baita sexu harremanak izan dituzun edo ez, apuntatzeko aukerari izaten da horlakoetan. Pentsa ze informazio eta batzutan ze intimoa dagoen hor, eta pentsatzeak hori iriz dakiokela beste norbait. Bai, ustez zuretzako gordetzen duzuna, baina poliziaren eskutan eror daiteke, eta umorearena aipatu duzu, apuntatu daitekela, nola zauden momentu bakoitzean, eta gainera kontua da, Bargasek ederki salatzen duenez artikuluan, beste zerbaitetarako ere ematen duela informazioa Flow aplikazio honek. Konpainiak orain gutxi abiarazi zuen Flow for Partners aplikazio bikia, hilekodun pertsonen bikotei bideratua, edo zehatzago esan da, hilekodun emakumeen mutil lagunei zehazki. Eta gizonei bideratutako aplikazioaren funtzioa batez ere, haien bikotekidea ziklo hormonalaren arabera zer aldartetan egonen den ohartaraztea omen da. Dagoeneko gutxi bagenu, ez da? Hilekoarekin loturiko iruzkin horiekin guztiekin. Dagoeneko askiz balitz horlako hezkuntzak eta eragiten dituen horiekin guztiekin, zer eta halako aplikazio batek laguntza bikotekide, esanen dugu gizonei, hilekoaren gainean. Eta horrela, ikusten badute bere ondokoa ez dakit aldarte konkretu batekin dagoela, galdetu beharrean zuzenean aplikazioan behiratu dezakete, eta tira. Niri hemen sortzen zait harridura eta haserrea eragiten dizkit duda asko honek, batez ere lotuak geure datuak alako aplikazio eta tramankuluetan konpartitzearekin, baina horrez gain, hasieratik sortu zitzaidan galdera bat da, nola izan zuen Leire Bargasek aplikazio honekin gertatzen denaren berri. Ze askoz zerrazagoa da alako eta zeiarik ere ez izatea, ez? Nik ez dakit, alakorik enekien, baina hipotetikoan bezala ari zara, baina esan dezagun egia, ez da? Bai, ze kuriositatea eman zigun horrek, egia esan, eta Leire Bargasekin harremanetan jarri gara, egin diogu galdera horixe, eta hau erantzun digu. Kaixo talde, zer moduz, eskerrik asko tentuzko irakurketaren gatik, eta baita zuenean tartetxoa eskaintzarren ere. Eta artikuluari heltzeko Flow aplikazioaren berri izan nuen jarraitzen dudan kazetaritza proiektu baten ondorioz, The Polyester Scene deitzen da, eta da batez ere idatzizko artikuluak argitaratzen dituen blog bat, baina badute baita ere lauileka funtzionatzen duen fanzinea, eta podcasta, eta beste hainbat kontu ere, eta pixkat behiratzen diote digitalitateak eta internetek bultzatzen dituen fenomenoei edo gizarteak interneten hartzen dituen joerei begirada marxista feminista batetik. Eta tarte bat honezkero jarraitzen ditu dela, oso gomendagarria iruditzen zaitaien proiektua, ingelesez moldatzen den ororentzako. Eta haiek idatzi zuten artikulu bat azaltzen pixka bat hori. Floren inguruan nik artikuluan kontatzen ditudan bi alderdi horiek, abortuarena eta gero aplikazio biki guztiz heterosexual horrena. Beraz, hor pixka bat lana eginda eman zidaten, baina bai iruditu zitzaidala, naiz eta pixka bat kopia izan, zerbait beharrezkoa zena zabaltzea, ez? Eta
bueno, oso lotuta zetorrena aurretik baneukan kezka bati ez, eta hori da, egunero erabiltzen ditugun baliabide digital eta teknologiko guzti hauek erabiltzerakoan, zer ari garen elikatzen ez, zenbat ari garen ematen konturatu gabe ez, ez delako beste edozein objektu erabiltzea moduan, badagoelako atzetik elikatzen ari garen sistema oso bat, oroar oso kontradoana neure eta nire inguruko askoren interesen kontra ez, baina aldi berean nolabait saihestezina dena elikatzea. Eta pixka bat horren inguruan nahi nuen hausnartu, baita ere iruditzen zitzaidalako bi alderdi horiek erakusten dutela oso modu literalean ze modutan izan daitekeen guzti hau kontrol sozialerako tresna, ez? Alde batetik modu zuzenean poliziak lortu dezakelako gure inguruko informazioa, baina bestalde baita ere badelako zerbait azkenean eraikitzen duena gure munduari begiratzeko modua eta gure ideologia nolabait esatearren. Bueno, hemendik eskerrik asko Leire, hau kontatzeagatik, eta eskerrik asko, bueno, deskubritu didazulako problema bat gehiago, aplikazioekiko are eta mesfidantza handiagoa izatea ekarri didazu, baina eskertzen dut hori ere, eta, bueno, proiektu hori aipatu diguzuna ere, hori ere apuntatua. Honi buruz eran, Niri beldurra handiagoa, baina nahiko inoezo naiz kontu hauetarako, eta orain ja egual ez dut izan bada inbeste. Nik, adibidez, hilekorako halako aplikaziorik ez dut erabiltzen, baina beste batzuk bai, eta iruditzen zait lehenago agian mesfidatiagoa nintzela kontu hauekin, datuak zabaltzearen kontuarekin, baina geroz eta errazago ematen ditu dela iruditzen zait, orduan agian buelta txoren bat eman behar diogu kontu honi. Bai, eta ikusita gainera areta gaiago ikusita, kontrol sozial gainera oso espezifikoetarako ere balio duela, ezta? Baita, esan dezagun, kutsu esan behar nuen, baina kutsua baino gehiago da, matxista, kontrol matxista, eta patriarkala, eta ezakit merkantila, eta denetarik ez da. Bai, ze datuen erabilera zaragon Leirek gogoeta interesgarri bat ere zabaltzen du artikulu horretan, eta audioan ere aipatzen zuen, azkenean aplikazio hauek eta algoritmoak ez direla neutroak ez, eta jakina den moduan, eliteen eta hegemonien alde egiten dutela, eta hien mesedera sortua direla, beraz, agian bagenekien hau, baina gogoraraztea ez dago gaizki, eta tira. Bai, aurreko batean ez da, ezakit lehenbiziko denboraldian izan zen, baina justo algoritmoaren neutraltasunik ezaz, hitzaegin genuen Ana Galarragarekin, berriz igual deituko diogu bestela. Hori da. Baina, ezakit hori ze ordu dugun ez esan altuan, baina, nik uste badugula garaia aurrera egiteko, egia esan da, ze badugu norbait gure zain. Bai, eta bestela hemen luzekora pilatuko gintezke, beraz, egin dezagun salto. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Nola zen usue saioaren hasieran aipatu duzun hori, zenioen badela denbora tarte bat grabatzen dugunetik saioa ematen dugun arte, ez? Bai, argudiatuta edo, argituta dagoeneko oso agerikoa dena. Esan ez, hau ez dela sareratzen grabatzen dugun unean berean, ez dela zuzeneko zerbait, esan dut, badirela tarte bat badela grabatzen eta ematen den, hor tartean ez, galtzen direla ordu batzuk, baina bestalde beste kontu bat ere badago, saio baten eta beste baten artean badirela egunak, eta niri honek sentsazio batera egiten dit, eta da, ez garrela beti iristen garaiz, gauza batzuk kontatzera, ez? Igual garaiz ailegatu ez, eta gero berandu ezote den, ona ere badela, baina horrek balintzatzen gaituela. Hori ez dakit esan dudan lehen, baina orain badio dela. Hor iruzkina, baina dozen kasutan galetzen nizun egunen tarte horrekin ere lotu dezakegulako orain aipatzekoa duguna. Saio baten eta bestearen artean pasatu izan baititugu zenbait egun esanguratsu eta tartean urriaren 19.
Bai, urriaren 19 eta gainera beti esaten dugu, eta berriz ere esango dugu, inoiz ez dela berandu gauza batzuk ekartzeko, ez da? Berriz ere, freskatzeko eta berriz ezateko mintzagai. Hori da, beti da garaiz. Urriaren 19 norbaitek gogoan ez badu, zera da, bularreko minbiziaren kontrako nazioarteko eguna. Eta nahi izan diogu ari heldu eta beti bezala ez bakarrik, hobedelako beste batzuekin. Eta zorionez, referentziazko persona ugari etortzen zaizkigu burura, gai hau aipatutakoan, zorionez diot, gaia gogorra delako bai, baina behar delako gaia ganoraz landuko duen jendea inguruan eta badugulako alakorik ondoan zorionez. Eta uste dute, haien leloa hemen aipatuta dugula honezkero, haien diot misterioa mantendu nahian, naizta, bueno, ez den ja oso misteriotsua, igual badakigu ja, nortazari garen, bularreko minbizia, lelo bat. Bai, eta uste dut baietz aipatu izan dugula leloa, eta bai, inurri ez ari gara, izan inurri elkarteaz. Eta bai, zure galderari erantzunez, uste dut aipatu izan dugula elkartearen leloetako edo esaldi famatuetako bat, zehazki, hauxe, txarra kenduta ondo. Saldi bat, okerez banaiz, adierazten duena nolabait zer nolako erantzunak eman behar izaten dituen minbizia duen jendeak, galdetzen diotenean zer moduz, txarra kenduta ondo, ez? Erdi ironia, erdi baikor, aldi berean. Bai, eta nik berriki gainera ikusi dut esaldi horren, bersio mordo bat, inurrikoak ziren, justo hau egiten zutenak, txarra kenduta ondo, da bersio bat, beste bat izan liteke beldurra kenduta ondo, beste bat zen tratamendu hormonala kenduta ondo, beste bat, ez, alako albo kalteak, baino gehiago, ez, kalteak aipatu, eta, hori kenduta ondo. Beraz, zenioenarekin lotuta. Zaila baita, ez da kentzea gaixotasunaren lastasuna guztiz eta esatea ondo eta egia izatea guztiz. Hori da. Eta, minbiziaren inguruan lan guztiz garrantzitsua egiten ari den elkarte bat da, inurri elkartea, eta existitzen zen utxune bat betetzen ari direla iruditzen zaigu. Oso modu ederrean, lantzen dute horren iluna eta gogorra den gaixotasun batek dakarren guztia, eta gainera kolektiboan egiten dute, eta euskaraz, eta feminismotik. Eta beraz, ezinezkoa da, haien lana ez mirestea. Guztiz ezinezkoa zait, niri ere. Eta horregatik, gaur inurriri gure miresmena zuzenean adierazteko, baina batez ere elkartearen lanaz eta bereziki minbiziaren inguruan duten ikuspegiaz mintzatzeko, gurekin dugu telefonoaren beste aldean dagoeneko elkarteko kide bat. Julene Ilarramendi. Julene, ongi etorri Berria FMera. Kaixo, eskerrik asko gonbitagatik. Kaixo, Julene. Inurritariko kide moduan zaitugu hemen, eta esanen dugu gainera elkarteko sortzaileetako bat zarela, eta horrexegatik lehenik eta behin hasierara joan nahiko genuke, konta iguzu beraz, nola sortu zen inurri, ze behar premia edo gabeziak bultzatuta, eta ze asmorekin? Bale, inurri duela 5 urte sortu genuen, abuztuan gainera, kontua moneramak bularreko minbizi metastasikoa edukizuela, nik 10 urte nezkanetik, 20 nezkanera. Orduan egia da, hainbat bizitzako etapatan, iritsi zelan minbizia gure txera, igual hasieran nahiko inkostienteki, egia lamak lehenengo momentutik esan tegula minbizia zeukala, hile hor pelukari gabe ibilizan, buruzo, eta gero bestetik, bular bakarra zuen, eta nik ere, netzako referente bat izan da, bular bakarrakin ere, hori, bizi zaitezkela. Orduan, kontua da hori, 10 urteetan ere, nahiko gabezi dekretatu nituen, edo neamak ere esaten zizkian, azkenean gaur egunez, ematen den minbizi arrox hori edo ez, askotan ere tapatzeko adan hori, edanik ez, marroi bezala ikusten dutela, eta, tabu ez estalia. Orduan, nik nahi behar bat nire maire eta 2 urtera, zerbait sortzeko, oso ondoenekin nola eta zer egin, horregatik idatzi nuen, Instagram bat sortu nuen, eta berden pixkan nire historia kontatzen nuen, zerbait sortu nahi nuela. Eta, nire errikiden nire, nek deitu zian, eta elkartu ginen, eta hori taberna batean hasi ginen pixka kontu kontari, eta egia esan da gure hasitako ideia bat, oso xumea zen, kamista batzuk sortu, inurri hitzarekin, ze inurri nire amak zuzkan tatuatuak hankean, gero nik edan ere izpaken genituen ni daukat besoaldean eta nire izpak eskualdean,
eta pixkatez inurri itzerabaki genuen, alde batetik anera balentzatu jarrengatik, eta bestea txikia direla ez, eta elkarrek gauza asko izandoaz. Orduan guaziran bi inurri txiki ginen, oso ondo zer egin ezenekila, baina egia da poliki ez, jende maravillosa ezagutzen junga, eta gaur egun da inurri hori sortu dugu. Eta gaur egun inurri izango nuke dela pixkat minbiziaren akompainamentua egiten duen elkarte feminista eta eraldatzaile bat. Hain justure, deskribatu duzu labur, baina webgunean ere irakurri dezakegu zer den inurri, Julene, hala diozue. Bai. Minbiziaren akonpainamendu, formazio eta divulgazioan ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik diharduen elkartea da inurri. Hori guztia, ezta? Esaldi bakarrean, definizio horretan bildurik ditugu gakoak, dagoeneko aurreratu dituzunak, eta, entzulei dagoeneko pista gehiago hor, ezta? Ikuspegi feminista eraldatzailea zenbat gauza, ezta? Inurri. Bai, egia da gauza asko dira, baina praktikan ez, gure bizitza dela eta nahiko modu natural batean eta guretik egindako gauza badala. Eta zehaztuko dugu Julene, hau horrela den, ezpaita inurri soilik bularreko minbizira mugatzen den elkarte bat, ezta? Eta gainera, egia da erreparatu diogula eta ohituta gaude inurriren inguruan edo bularreko minbiziaren inguruan emakumeak ikustera gehien bat, inurrin ere hala da, gehienak emakumeak, baina gizonak ere izan daitezke inurrin. Hori hala da, Julene? Bai, hori da. Bai, alde batetik hori, hasiera batean nik uste gehi identifikatu zela inurri bularreko minbizia zuten pertsonen elkarte bat, egia da hasiera batean gehiago zirela igualez, gaitz hori ez euskatenak edo baita ere azkenean nik ere igual eramanetik jaso nuen hori izan zalako ere bai, baina egia da gaur egun gure inurritegian, minbizi mota desberdinetako jendea dagola, gainera ez gu bizkat aldarrikatu nahi dugu zen minbizi mota batzuk ere hortxe daudela, askotan gehienak ez dira ikusten, ez dira ia investigatzen, sarkoma edo izan daiteke bezala, orduan guk ere pixkat horri bultzatxo bat eman nahi diogu. Eta bestetik, elkartea orokorrean esango nuke, irikia dago da, emakume eta gizonentzat. Egia da, eguneko oso handi batean, emakumeak direla, de hecho lehen urtean egin genuenla podcast bat, zer egiten du zu bezalako gizon batek, gu bezalako ez, inurritegi batean, dauzkagulako 2-3 bat inurri, mutila direnak, baina, esango nuke gehiengoa emakumea dela bai. Eta hori, zergatik den susmorik baduzue? Julene, albo atera utzita, hori jakinekoa da bularreko minbizia dutenen euneko oso txikia direla konparazioan gizonak. Euneko bia da gizonak. Euneko bia dira. Hortaz aparte denaren, inurriren inguruan aritzen diren gehienak emakumeak diozu, ez dakit hori beste arrazoiren bati ere goztakiokeen, edo zergatik? Nik pixkat ustet ere gizartaren isla dala, ez? Azkenean, batzutan ez, edo gizonak igual ez daude oitaien sentimenduak sentimendu ez hitz egitera, edo ez, elkarte batera jotzea, eta ez dakit, minbizia duten pertsona gehiengoa emakume da, baina baita ere gero ere inurri osatzen duen sare hori ez akonpainamendu, baita ere laguntzaile gehienak ere emakumeak dira. Orduan ikuste da askotan ez pixat gizartaren isla dela hontan ere. Gu hasieran pixat plantatzen nola egin ezaken ere gizonak urriteko, baina horren erabaki dugu ez. Erabaki dugu azkenean, gu zentratuko dela gure beharretara, eta gure beharrak eta gehiengo emakumearen belimada, hortara zentratuko dela. Ederki, eta urte hauetan eta bide horretan asko dira aurrera atera dituzuen proiektuak, eta gero sartuko gara xeago une honetan eskuartean dituzuen egitasmoetan, baina aipatu nahiko genuke askotariko gauzak egin dituzuela, akonpainamendua eta aholkularitza eskaintzen duzue, baina topaketak eta tailerrak egin dituzue, bertso saioak, dagoeneko aipatu duzun podcast bat, bide batez guztiz gomendatzen duguna, eta beste hainbat gauza, baina dozein kasutan imaginatzen dugu elkarteko partaidentzat alde garrantzitsuenetako bat izanen dela alako bizipenak, alako prozesu zail bat, talde batean, modu kolektiboan bizitzeak dakarren guztia. Alegia, sarea, zaintza, akonpainamendua, baliabideak, alakoak edukitzea.
Bai, guk beti izaten dugu ez da lenguan ere, hori, marroi bada minbizia ez, baina batzutan marroi gutxiago da ez, sare bat balin badaukagu, akompainamentu bat balin badaukagu, maitasun hori balin badaukagu ez, azkenean batzutan horrelako kasuetan galduak sentitzen gara, ez dakigu oso nola jokatu zer egin ezakegun, zerrez, sare bat, tribu bat, ordenetik ere pasadiran beste batzuekin hitz egitea, esango nuke, asko dela. Azkenean, zakitzati garrantzitsuena edo minbizi hori eramateko, baina bai, egin batean, laguntza hori jasotzea asko eskatzen dute, eta eskertzen da, noski. Hain zuzen, zuen leloetako bat, asko gustatzen zaiguna, eta zuen merchandising guaian idatzia ikusi duguna, da hil arte bizi. Gaixo dagoenak jarraitu behar duelako bizitzen, eta ahalik eta kalitate hoberenarekin, eta imaginatzen dugu, aipatzen ari garen bezala, horretarako asko lagunduko duela Inurri bezalako proiektu batek. Ez? Bai, azkenean guk egia ez mailaien jartzen dugula eriotza, normala dan bezala egia da, eriotza presente dagolako, danak hilko gehalako ez, baina ere rekalkatu eta gure aipatura gure bai bizia ez, ze bizire gaude, askotan ez, bizia, orain igual baina minbizia etorri eta batzutan eriotza etortzen da ez, eta batzutan ala izango da, baina beste batzutan ez. Orduan, eriotza lantzen eta presente dukitzen, baina bizitzen. Orduan, ikuspegi hortatik ez, pixkat eraldatzai egiten edo, beti izaten dago ez gure lehen badala zeingo deuga, hemen gauden bitartean inortzai bizi. Orduan, egia da saiatzen gela bez, gure egunekotasunean aplikatzen. Aipatu dugu saioaren hasieran, Julen urriaren 19 da bularreko minbiziaren kontrako nazioarteko eguna, esan behar nuen eguna ospatzen dela, ez dakit ospatu den hitza, ez da, baina bada egun horretan. Horrela, bai. Bai, eta ondorioz, urtero egia da, urria xingola eta lazo arrosez betetzen zaigula, eta ustez, gaixotasun latz bat pasatzen ari diren arren, hobeki esan da, dena bihurtzen zaigu, kontu lirainez, irribarretxu, eta oso modu, ez dakit, irribarretxetetako argazkiz, arrosaz, ez da, aipatu dugu dagoeneko, baina Inurrin, eta aipatu duzuzuk ere, kolore bat, marroia, baino gehiagotan, argi duzue, minbizia ez dela arrosa, minbizia marroia handi bat dela, ez da, eta marroia handi bat, zentzu, adiera bati zerotuta, ez, zori gaitz bat, eta problema bat, ez da, dena dela Julene, bai. Zer da urri arrosa honen gandik, ez dakit gehien amorraratzen zaituena, adibidez? Esango nuke gehiengoak. Egia da, ikusten denean ez eskaparateak arrosez estartzen denean, eta egia da, azkenean eskaparate hori jartzen ari den pertsona horrek ez dakila ere ez benetan ez, igual barruan dagoen hori ez, baina izugarria da urte luzeetan, sortzen ari den pinguosin ditutako hau, ez azkenean estali egiten du, minbizia, gainera, nahiko ez hitz belikoekin luchadoras, valientes, ez hitz horiek borrokolari ez bilakatzen dira hilabete horretan protagonista eta gainera enpresa handiak lukratzeko balio duen hilabete bada ez azkenean borondate txiki bat jarriz adibidez dela Woman Secretek atera zituen sujetadore batzuk. Sujetadore gaina ez dute balio bular bakarra edo bularrik ez duen pertsonentzat, baizik eta korputz igual normatibo bat duen eta bi bular dituen emakume batentzat bakarrik balio du, eta beraien uneko ez dakit euro bat edo 2 euro donatzen dira. Orduan, aurten donatu dituzte 80.000 euro, ez? Eta asko da, ez? Edo ez gutxi erakusten digute diru hori asko izan daitekeela, baina gero kalkulatzen bazu bere zenbat irabazi duten, ia 1,3 milioi bat irabazi duten. Orduan hor ikusten da ez, nik uste dela modu bat begiak estaltzeko, ez? Gainera guk uste dugu ez, kontributzen nahi gehala eta berez pixka aldatzen nahi gehala, baina gero kontuatzen zea, enpresa horiek lukuratzeko dan gauza dela eta enpresai ez dela importa, ez minbiziak, ez jendeak baizik eta beraien poltsikoa dirutetan diago egitea.
Gainera, halako gauzek pentsatzen dut laguntzen dutela minbiziaren inguruan existitzen diren tabu, aurreiritzi eta ezjakintasun guztiak elikatzen, izan ere kostatzen den gai bat da, ezkutuan eraman behar dela dirudiena, baina hor dago eta kanpotik askotan ez dugu jakiten nola jokatu minbizia dutenekin. Zentzu horretan, zer sentipen dituzue horren inguruan minbizian gertu duzuenek, alegia minbizia inguratzen duten tabu, aurreiritzi eta halakoen inguruan? Bai, hilabete hau nahiko estresatuak ez da, nahiko egia hasiera batean ez, haserretik edo igual bizitzen egon hilabete, baina orain ja pixkat ez, eraldatze horretatik orduan horrelako gauzak ikusten ditugunean, ez, saiatzen gara pertsonagi esplikatzen zer egiten dan, eta zerraitik egiten dan. Orduan ere nire ustez jende asko eta bularreko minbizia, bularreko minbizia duten emakume asko ari direla ez horri aurre egiten eta beraien ahotsa entzuten, eta nik ustez poliki aigiala ez, jende irakusten benetan hau ez tala arrozetan barri badala, orduan nire ustez minbizia pasatzen duten pertsonentzat hilabete hau ere bada, ez dakit, goko zartzen duten hilabete bat, neketxo ere bai, askotan egiten da ez, bularreko minbizia, baina badago bularreko minbizi metastasikoa daukaten emakumeak, horiek ikusetina dira ez, eta askotan ez, pinkwashing hori sartzen digute, minbizia pasauten pertsona gentza, baina badago bularreko minbizia duten pertsona asko, irutik batek minbizi metastasiko garatuko duena ez, orduan, beraientzat, nik esango nuke badala hilabete bat, errebindikatzeko eta geroz eta gustora daudela horrekin. Gogo ekin hitz egiteko eta benetan minbizia dan bezala, azaltzeko jendeari eta gizarteari. Baina agian urritik kanpo ere hitz egin behar da gehiago minbiziaren inguruan eta informazio gehiago zabaldu aurreiritzi eta jakintasun horren guztiaren aurrean. Bai, noski ez gaurri guk adibidez dugu gaur ez da, ez? Gaurria pasada aurriak emeretzi, baina gaur ere bada, ez? Azkenean, gai eta egun bat hartzen dugu urtarako eta beste egunak ez ematen du, ez dela existitzen eta hor dago inurri, ez benetan erakusteko minbizia gure daukazula eta minbizia badana barkatzen duela. Justo aipatu duzu, badirela, jakina minbizi mota asko, eta pentsatzen dut, ez dakite esagerazioa den esatea, persona adina minbizi mota edo behintzat prozesu badirela, ezta? Eta nork bere modura bizi duela, izanen da beraz garrantzitsua Julene, diversitate hori ere aintzat hartzea, ezta? Eta nabarmentzea, ez direla denak berdin, denek ez dutela berdin bizi, eta diferentzia handiak ere badirela. Bai, guztiz, eta nik uste ere, azkenan ez, igual bizartzen den ere erakutsi digute, gauza asko bezala, ez modu batera eraman bardiala, eta bide bat jarraitu behar dela, baina garri dago ez, bakoitzak bere bidea daukala, eta nik uste inurrik lehenengo momentutik horri ere heldu ziola, eta ez eta ikusi dela, oraingoz ez dakit 250 pertsona gaude, eta beti bakoitzak kontatzen du beretik, baina kontuan hartuta berea dela eta beste batena igual beste modu batera izan daitekela. Orduan, nik uste ere asko lasaitzen nula batek ez, ez juzgatua sentitzea eta bere bide hori berea dela ikusta eta ondokoarena desberdina da, baina biak dira zilegi. Hau da, adibidez, rekonstrukzioan, ez? Batzuk erabaki nahi dute, rekonstruituko direla, beste batzuk ez dago aukerarik gaizki. Guk rebendikatzen daguna da, aukera horiek izatea benetan justuak eta ez izatea, gizarteak erabakitako gauza bat, edo medikuak, edo familiarra, baizik eta zuk erabakitakoa, baina zuk erabakitzen baizu bide guztia daude ondo eta horri heltzea. Justu Julene, jakitun nork berea kontatzeak garrantzia baduela eta diversitatea egon badagoela aintzat hartuta, bestelako proiektu batzuei ere erreparatu diegu, eta beraz, inurriz aparteko beste egitasmo bat ere nahiko genuke aipatu hemen, zurekin are garelarik. Ze oso berriki, argitaratu dute, estreinatu dute dokumental bat, urriaren 19an baldin bada nazioarteko una, bularreko minbiziarena, bezperan justo Leitzan estreinatu zuten dokumental bat, izenburua hauxe du, bularretik egundutako testigantzak, eta, Amaia Iparragirre baleztenak egin du Leitzako emakume, eta, Leitza ingurukoek osatutako dokumentala da, eta ongi iruditzen bazaizu,
trailerraren puskatxo bat adituko dugu, orain Julene. Gustora entzungo dut, bai. Gogoratzen duzu, noiz iritsi izan lehenengo diagnostiko hura? Bai. Ne, horitzen naiz oso ongi, gaina dauket grabatu, Iraiak 4 izan du zen. Abendu bukaeran diagnostikoa eman zitean. Zirujanak eman zien, eta esan zien kotxkorra txarra zela. Bai, hori bai. Ni oso memoritxarrekoa naiz, baino data hori ez da izazten. Oso modu ezoikoan eman zitean eri berria, ginekologoa ditu zien telefonoz, eta eske ha salido no benigno, esan ziren. Eta orduan ze, nola no benigno. Proba askoren ondoren, emaitzak iritsi ziren, konsultara joan ginen, nire senarra eta biok, eta han esan ziguten nire pikorra edo minbizia zela. Bazenuen dokumentalaren berri, Julene, lehenbiziko hori, eta hori dokumentalaren berri izan edo ez, akaso alako testigantzak, ezagun, ezakit, baina behintzat alakorik entzungo zenuen lehenago ere. Bai, justo lehenguan egia esanen ekin dokumental honen berri, baina lehengo astean zeinek esan zian, eta egia esan da, asko poztu ninduen eta ikusteko eta entzuteko gogoz nago, eta bai, identifikatua sentitu naiz, gure elkartan ere, horrelako ez, lehengo egun horiek ere gertatzen direlako. Gerora, aurreratuko dizut, gehiago ere adituko dugula. Testigantza hauei buruzko, ez dira spoilerrak, baina bai ekarri ditugula lagintxo batzuk, gero adituko dugu gehiago. Zeondo. Hori da, ze urri arrosaz mintzatu gara, eta garai hauetan bereziki, baina oroar beti minbiziaren inguruan zabaltzen diren mezuetan hizkera belikoa nagusitu ohi da, zuk ere aipatu duzu dagoeneko, minbizia duen pertsona borrokalari gisa erakusteko joera dago, gaixotasunarekin borrokan dabilen norbait bezala, baina bizitzen dutenek askotan ez dute edo ez duzue gustuko ikuskera hori, eta hain zuzen honen inguruan Leitzako lagunen iritzia jaso dugu, adituko dugu, bai? Segidan, Perfecto. Edurne Lamuedra, Edurne Mutuberria eta Jaione Zabalo. Bularretik ehundutako testigantzak dokumentaleko protagonistetako 3. Ni burrukako definizioarekin, ez naiz gaizki sentitzen egia da, esaten duenen, ez? Ze burrukarari zaren, ze gogorra edo, ez naiz gaizki sentitzen. Hori bai, nik ez dutela uste definizioa dela, ez? Minbizia nana, ez? Minbizia ez da borroka gainditzea edo ez gainditzea, edo esatea burruka galdu du edo burruka irabazi du, ez? Nire kasuan ikuste dut, minbiziarekin ikasten jakitea dela, eta ez burruka bat, ez? Azken finean burruka sendagaiek egiten dute, ez? Minbiziarekin. Ni ez nahi sentitzen borrokalaria naizenik, ez dut uste gaixotasunaren kontra borrokan ari naizenik, baino bai borroka pertsonal bat dela iruditzen zait, nolabait esateko, ez? Batzutan gaizki sentitzen zarenean, lur jota zaudenean, indarrak atera behar dituzu, eta hori bai borroka pertsonal bat izan daitekela, ez? Norbere buruarekin aurrera iteko gogo eta indar hori nunbaitetik atera behar izate hori, borroka bat izan daiteke. Baino gaixotasunaren kontra borrokatzea, ez dakit, gaixotasuna berek bidea du, eta borrokatzen dutenak die zelula gaixtoak, gure botikan kontra eta alderantziz, ezta? Ez gara gerlariak. Bizi irauteaz bakarrik arduratzen gara. Ez dago deus heroikorik ez minbizia izatean. Minbizia izatea ez da garaitu beharreko borroka bat. Ez da irabazteko edo galtzeko borroka bat. Garaitu borroka edo batalla bezalako hitzak erabiltzeak bat bakarrik gelditu daitekela azpimarratzen du. Eta diagnostikoa ezagutu ondoren indartsun mantentzea daukera bakarra. Minbizia duen pertsona bati borrokatzea eskatzen badiogu, eta horretarako indarrik ez badu, edo ez badu sentitzen, familiaren presioa sortzen dugu. Horrek erru eta ondoezi emozional handiagoa ekartzen du pertsonan, borrokatzeko gai ez izateagatik.
Bueno, esan dugun bezala, hau ere bakoitzak bere modura bizitzen du, ezta, Julene? Bai, hori da, bai. Guk ere ez pixka bat esan dutenaren arira, ez, azkenean horrelako hitzak, bueno, ez dute, ez, bularreko minbizia duten pertsonak identifikatzen azkenean borroka bat, ez, hori. Borroka eta borroka galdu dute, ez hil direnak edo ez dute galdu, ez, azkenean, eta askotan ere, ez, minbizia igual etxaitzat hartzen da, eta, bueno, badagoen jurri batek esatu zuena, bueno, azkenean, ez da etxai, bere partean gauza da, egia da, bueno, ez da etorlaino ez minbizia daukitza, baina azkenen zure gorputzaren parte da, eta berak ez zuen nik jartzen dutena da eskua, eta edo medikuekin esaten dira, eta hori ez da borroka bat egitea, hori da, bizitza, eta, oraintxe egokitza izun momentura joatea. Eta halakoen aurrean, agian zaurgarritasuna onartzeko beharra aldarrikatu beharko genuke? Noski, azkenean, alde batetik hori, ez? Eta bestetik, beti ondo egon bergearen sentsazio hori ez da horrela. Osea, da pixkat ez, batutan ikusten da ez minbizia, gaixo, ohean, ez, eta ez daukala bizitza askorik, eta bestetik da ez, baina indartxo gomaztu, borrokatu behar duen hori ez, eta ez, minbizia, guk esan dugu dragon kan bat, ez, dragon kanzer deitzen dugu, gura bera dauzka, momentu batzuetan, hobeto dongo zara, beste batzuetan okerri dongo zara, zuk ere zure gorputza entzun barrezu, eta, gaixo bat eman nago, eta orantxe bertan, ez badaukat indarrik, azkenean legitimoa da ez indarrik edukitza eta ez gogorik edukitza, badaude goera atzuk oso gogorra diana, orduan zaurgarritasun horri, lekua eman martaio, noski. Eta gainera, borrokalari gisa erakusten dizkigute minbizia duten gaixoak, baina gero orokorrean ez zaio asko atenditzen haien ongizate psikologikoari, ez? Ze, adibidez, entzun izan dugu, agian zuke hobeki azalduko duzu, baina osasun arloan esaterako bularreko minbizia izan duzunean titia galdu baduzu, bideratzen zaituztela zuzenean bularra berregitera, baina aldiz, babes psikologikoa apenas eskaintzen dizutela. Eta agian norbaitentzat garrantzitsuena ez da zuzenean galdutako bular hori berregita, edo agian bai, baina funtsean gehiago zaindu beharko litzatekeela gaixoaren ongizate psikologikoa, ez? Bai, hori da, azkenean ikuste ere osasun sistema oso protokoloizatua dagoela, eta, protokolo batzu dauzkala, baina hortik ez, badaukagu ez, tratamendu bat, badaukagu ez, operazio bat ez, baina gero hortik aratago, osasun sistema mentalari oso garrantzi gutxi ematen zaio, oso eskaxa da, eta hori bai da erindikatzen dugun gauza bat, eta behar dutena, paziente gehienak, edo bintzat behar duenak aukera izatea horretarako. Askotan ez da ematen, edo ematen bada, batuten igual ez da ematen behar dan bezer ere. Nik egia esan berriz ere bularraren aipatuta, baina iniokela erreparatu propio estetikaren gaiariz, esan beharrik ez dago, gure gizartean, emakume ongan jartzen dela, batez ere presio estetikoaren zama hori, ez da? Eta ez da preseski txikia, gainera, presio hori, eta, presio hori bera sentituko dute minbizia duten emakumeek ere. Zen neurritan da zama, dagoeneko jakinik, daramaten gaixorik egote gutxagatik, dagoeneko badute motxile bat aski pixua dena. Zama handiagoa da hau. Bai, hori da, eske gainera nik ustet lehengo momentutik jartzen den zama bada, eta gainera da pixkat, zu konsultara sartzen zaren eta rekonstruzio bat, ez bularra kendu barri zuten ez, ja direktamente rekonstruzioaz hitz egiten dizute eta gainera hori gora ipatzen dizute, edo hori egiteko gomendatzen dizute, zuk gorputz normatibo bat baldin badaukazu, eta adinez, esango genuke, beraigei, uste duten edade hortan sartze batzea, gomendatu dizue. Aldiz, 50 urtetik gorako emakumeak, beraien iritzi propioz, beraiek nahi dutela rekonstruitu esan, eta medikuek esan zertarako rekonstruituko dezu, ez? Gainera, oraindik, guri iritzi zaizkigu folleto nahiko esanguratsu batzuk, non, bularra kentzean, banatzen dan folleto bada, folleto hortan jartzen duena da zure gizonari nola tratatu eta nola erakutsi
bular bakarra duzunean, hau da. Jartzen du hori, benet, osea, hola jartzen du. Bai, osea, orantxe ez nebaz, en plan, bi, iru, bueno, esaldi klabe esango izkizut, gainera azteko hori, bueno, erderaz dago, azteko, osea, ez dago euskeraz gutun hori, baina erderaz jartzen duenean, ba, bueno, gizonari nola erakutsi bartzaion komentatzen dizu, azteko, bueno, gizona eukizak ez, baina ez du gizona ez eduki emakume, baina hori azteko beraien eskemetan ez da sartzen, direktamente emakumea zera, orduan gizona daukazu. Bestetik, erakusten dizute, eta esaten dizute lasai egoteko, emakumeak bularra rekonstruituta gero, lasai ezkondu egiten direla, jartzen du. Osea, lasai egoteko ez direla gizonak urrunduko. Eta bestetik ere esaten du non esan barri duzula zure gizonari noiz hasi erlazio sexualak mantentzen. Zeberak egoera berri hontan ez dula jakingo. Oso fuertea da. Bai, oso fuertea da, oso fuertea da eta gaur egun banatzen den folleto bat da. Gure inurri batzuei banatu die horrelako folleto. Egia gurtan ari lanean folletori destruitzen duten, ez dakit nola, eta guk beste bat egite, baina egia da konturatu gara jende asko rekonstruitu dela benetan ondo jakin gabe zergatik ze azkenean estetikoa bakarrik hartzen da kontuan, ez beste guztia. Beraiek azkenean bai edo ez hori, estetikoari dagokionez, ez daukate, ez dakite ez da ikertu onura bat ekartzen dituen, ez dituen ekartzen, ez azkenean ebakuntza potente da askotan, tripatik edo bestela gizkarretik kentzen dizute azala, ez da ebakuntza erreix bat, ez? Eta gira da, jende asko, operatzen dela jakin gabe, eta dauzkagu inurriak operatu eta gerora kendu egin direnak. Bueno, egiasan hau bete hortz utzi gaituzu, honekin, baina dena dela oraindik ere gehiago nahi dugu entzun alderdi estetikoari buruz, are ginen honetaz sakontzeko, eta hortarako berriz ere, leitzako zenbait testigantza. Segidan, Edurne Lamodra eta Esterriaino ditugu. Bueno, aldaketa fisikoei buruz hitz egiten dugunean gehien ezagutzen dena da ilea erortzearena, eta esan nahiko nuke ia ez dela bakarrik buruan erortzen, gorputz osoan erortzen dela. Niretzat hau, inoiz hitz egiten burutik pasatu. Nik hau nahiko ongi bizitu nuen, momentu batzuetan eta batez ere hasieran igual pixka bat baino berehala pasatu zitzaidan. Ni pañueloarekin oso eroso sentitzen nintzen eta gustora nengoen. Momentu batzutan ere tokatu zitzaidan kalean jendeak ikustea pañuelo gabe edo, eta ez neukan problemarik. Okerrago ikusten nuen nire aurpegia, ez? Sesioak pasala betilek eta erortzen dienen eta beste kolore bat hartzen da. Eta betilek gabe eta hor bai. Hor aldaketa bat dago, aurpegin. Aurpegin eta iguale bai keinun, bai kimioakin pasatzen dena da, gorputze aldatu egiten da, aurpegie aldatu egiten dela. Minbizi aurpegie jartzen zaizu. Horregatik, egunero etxetik atera baino lehen margotun egiten nintzen, eta apain ateratzen nintzen kalera, ez? Eta egia esan ongi ikusten nuen nire burua. Ez nuen gaizki eraman. Baina bai adibidez bularrak kendu zidatenean hori niretzat oso gogorra izan zen. Oso gaizki ikusten nuen nire burua, monstru baten antzera sentitzen nintzen, amorfa sentitzen nintzen, baita arropa jantzita nuenean ere, eta oso gogorra egin zitzaidan. Denbora behar izan nuen oneri buelta emateko, egia da bakarrik egin nuela, inolako laguntza psikologiko edo bestelako laguntzari gabe, pixkanaka nire burua onartzen joan nintzen heinean, eta batez ere, nik uste buelta emateko klika edo eman ziena izan zen, hemen naola, bizirin naola, bizitzak merezi duela, eta azkenean fisikoa dela, eta importantena dela hemen naola. Eta horreri esker, joan nintzen pixkanaka nire burua onartzen, eta gaur egun, erabaki nuen ez nuela rekonstruziorik egingo, eta oso harro sentitzen naiz nire gorputzaz. Egie da, guain pasatu dunen
egie da, esaten dozola, bueno, pasa iten da. Temporada bat da, egie da. Eta gero errekuperatu iten za. Eta hemen gaude. Hori hala da. Eta hori da gure mezue, ez, pixkoat. Bai, momentun marron bata, ze marron bata. Sorpresa ikaragarria izaten da, baino gero, pasa iten da. Julen, hauek aituta, berresten da, ez da, presioarena, berresten da, bueno, sufrimendua nolakoa den, ez da, paziente batzuentzat, eta, bueno, kasu batzuetan zorionez, ezakit buelta eman dena ditza, baina lortzen dela gainditzea, baina dena dela ze gogortasuna, ez da, testigantza hauetan. Bai, azkenean, egia da, azkenean askotan dute ia bakarrik da, baina ez da ia bakarrik ez, azkenean korputzaria da erabat aldatzen dela, eta askotan, kosta egiten dela, ez, ispibra begiratu eta ez, zaren hori edo ez, hortan sentitza eta egia da, doluz josia da, hola minbizia, hau ere azkenean eta gorputzaren aldaketak ere dolu batzu dira, baina horri, lehen esan dugu bezala ez, horri leku ama marko litzaioke, hitz egin horren inguruan eta laguntza eskatu eta bakoitza libre izan dadila nahi duena egiteko. Behar baldin badu peluka jarri ezala. Behar baldin badu buruz jun, behar baldin badu rekonstruitu, ez baldin badu behar, ez du behar. Ez? Osea, guazen ez, pixkat gutxiago epaitera eta bakoitzak behar eta nahi duena egitera. Hori da. Eta Julen, osasun sistemaren inguruan ere hitz egin nahiko genuke, esan beharrik ez dagoelako haren izaera patriarkala ere hor dagoela eta minbizia dutenek sufrituko dutela. Komentatu dugu adibidez titiarena, eta hori adibide argi bat da, baina gehiago daude, esaterako entzun ditugu esan ez dietela azaltzen tratamenduek beren sexualitatearen eragina izan dezaketela, edo batzuetan gazteak baldin badira, bideratzen dituztela zuzenean obuluak izoztera, etorkizunean ama izan ahal izateko, haien desira eta borondatea aintzat hartu gabe, halako gauza asko egonen dira, eta agian zuk azaltzen ahal dizkiguzu, baina funtsean asko dago aldatzeko osasun sisteman ikuspegi feministatik ere, ez? Bai, guztiz. Osea, esan duzunakin guztiz ados, eta, inurri horrelako anekdotaz josia dago, azkenean, inurri badaude emakumeak ez, benetan, ausartu dira, porque egia da, onkologa batek esan zela, inoiz ez zutela galdetu beraren, osea, ez minbiziaren sexualitatean ingurua, baina nik uste ere askotan ez zigutelako usten ere horren inguruan hitz egitera, azkenen bai da, gauza nahiko basiko bat, eta beharrezkoa dana, pertsona askorentzat orduan, beraiek behar eta nahi dutena da, ez zuk tratamendua ondo funtzionata, eta minbizia kontrolatu egitea. Beste guztia, gutxi estu egiten da, gainera konsultara joaten direnean eta galdetzen dutenean bere sexualitatean inguruan, ez diote apenas kasurik egiten, beraien erantzun estrella da nidea de bote azul, batzutan ez, marin bat arazu dituzte aluan, eta beraiena da bote azul den nidea, ez dute aratago ez, ez da ere investigazioak horren inguruan, ez du importa, ez du bateri importa, eta gero inurrin, emakume gazte asko ditugu, eta egia da hori, minbizia ematen, jasotzen ez, notizia jasotzen duzun egunean bertan, erabaki behar dezu, ea, zure ovuloak kongelatu nahi duzun edo ez. Eta hori, igual, 25 urterekin, ez dakizunean iaia zer egin nahi dezun, zure bizitzan, erabaki hori hartu arrazu, eta gainera gehiengoetan gomendatzen dizute egin barrazula ez. Horri ikusten da, panorainoz daunan sartuta sistema patriarkal hau ez, erraditzaino. Ikaragarria da bai. Bistan da, inurrin egiten duzuen lanari esker ikusiko dituzuela egunero eta prozesu horietan guztietan zenbat arrakala, zenbat gabezia eta zenbat joera, esan dezagun machista diren, ez da, olako prozesuetan. Dena dela, minbiziarekin lotutako gai hauek eta beste asko landu genitzake noskizurekin gaur Julene, aletu ditugu dagoeneko batzuk, baina nahi diogu heldu
gaur egun egiten ari zareten proiektu bati, ez da murgildu ari zarete eta orain proiektu anbiziotsu batean dokumental bat eginen duzue, eta izenburua agertu zaigu lehenago hemen zeharka, Hilarte bizi izenekoa da dokumental hori, eta hortarako egin duzue gainera finantzaketa kanpaina. Dagoeneko berez amaitua. Dena dela, nola azabiltzate orain, ze puntutan prozesuaren ze partetan, eta noiz ikusiko du argia, ez dakit hori badakigun. Bai, spoiler txiki batzuk egingo dizuegu, ez dakit, oso ondo, gu esaten gabiltza, gero ez dakit aldan ez da, baina, dokumentaristetanik esaten gabiltza, así que gaur ere esango ditugu. Bai, dokumentala, ere esango nuke, bizkat oso, ez, nahi gabe sortutan gauza bada, gure errekide naia lasartearrak bere kularreko minbizia dukidu, orantxe tratamendua bukatzen, eta berez anaia, Xuan Intxausti da dokumentala egiten duena, bere dokumentarista da, eta egun batean kafe bat artean esan zen duen, egingo dago dokumental bat? Eta gara guk ezakigu ez esaten, eta gainera, irutzegu kriston aukera zelare bai, ez, kontatu ditugun gauza guzti hauek ere, ez, grabatuko duen dokumental bat egotea, 6 kapitulu edukiko ditu dokumentalak, esan bezala Hilarte bizi titulua duenak, eta lehenengo kapituloa eriotza izango da. Gehien bat, askotan ez, bizitzan ez, bizi eta gero eriotza dator, baina gu pixat buelta eman diogu eta eriotzatik hasiko gea, ikusteko ere bai eriotzaren ondoan bizitza ere badagoela, ez, orduan, eriotzatik hasiko gea, gure lagun Leire Lesakarra hiltzan gurekin Madrilen, orduan pixkat hori dokumentatzeko aukera izan genu, eta gero tartean egongo dira beste kapitulo batzu, bai gorputzez hitz egingo deula, hitz egingo deu feminismoaz, hitz egingo deu tribuaz, zaintzaz, kapituloetan banatuta egongo da, eta gero azkeneko kapitula, inurri bat, bere tratamendu ostean ama izateko aukera eduki du, duela gutxi jaio da bere semea, eta orduan hori dokumentatzeko aukera egon da. Orduan, oraingoz, esango genuke 130 edo grabatu dela. Da dokumental bat, 3-4 urteetan grabatuta egongo dena, ja urte terdi goaz grabatzen, eta Xuanek dio, ez dakit gero horrela izango da, baina, mendikan 2 urteta edo gutxo eta bera tokiko duela argia. Ez dakit spoilerrean bat gehiago nahi, ez dakit Harriko genituzke, baina ez dakit zenbat esatenako dituzen gero gaizki sentitu gabe, beraz, ez duk neurtu, baina hori da. Bai, ez eta gero hori, kanpaina sortu genuen, eta esan da, ez beste, guk, eongea maitasunez inguratua, baina izugarri izan da kanpainan eduki duen indarra. Badakigu inurriko gauza funtzionatzen dutela, eta beti horrela egiten da, daukagun babes izugarri da, baina ez genuen uste, oso denbora gutxian, hainbeste diru bilduko genuenik. Bai, gaude, enuan ubezaten da bezala, olaxe gaude. Ze ongi asko posten gara. Zorionak, eta oso itxura ederra du proiektuak, beraz gu ere adi egonen gara, eta gauza bera egitea gomendatuko diegu entzulei ere, dokumentala ikus dezatela, ateratzen denean, eta orokorrean inurriren lana eta aldarrikepen guztiak ezagutzea eta zabaltzea ere bai noski. Julene Jarramendi, eskerrik asko gurekin hitz egiteko tartetxo hau ateratzeagatik, eta egiten duzuen lan garrantzitsuarengatik ere bai. Eskerrik asko zuei, leku amategatik ere honi, eta, gustora hona izan, así que, eskerrik asko. Besarkada bat, Julene. Ongi izan. Vale. Aio. Muxo bat, arte, aio. Tabuak erauzten jarraitzeko. Egin berria laguna. Berriako podcast feminista. Gaurko saioa bukatzeko, egokia ez ezik polita iruditu zaigu berriz ere kantu batekin bukatzea. Eta ez edo zinekin jakina. Idoia Surmendiren ahotsean dugu, kantu hau, Bizipoza elkarteak ateratako bildumaren kantuetako bat da, Inurri elkartearekin egina, hain justu ere, eta izenburua Min bizi. Eta esalditxo bat ere ekarri dugu izteko, hauxe da. Izan bizi prest eta hil arte bizi. Bizi, min bizi. Tabuak erauzi.
pausokagoaz, beldurretarantza, bizitzarekin egiteko dantza. Denon artean eramango dugu, zatoz zirrien inurritegira, izan minkide eta bide lagun, elkar zaintzeko hitza eman dezagun, zulo sakon bat denean gorputza, sendagai dazu horregote utxa, zatoz kilimen inurritegira. Izan bizi prest, dai arte bizi, bizi, min bizi, tabuak erauzi, pausokagoaz, beldurretarantza, bizitzarekin etorri inurritegira, inurritegira. Miren, zer sortzen du minbizia? Alfa izeneko zelula batzuk, etengabe hazi nahi dutenak. Altxa, zelulak? Alfa. Eta noraino nahi dute ba altxa, alfa zelula horiek? Ba pentsa, minbizia sortzen duten zelulen garaipena heriotza da. Baina orduan beraiek ere hilko dira? Bai ba. Eta nola liteke? Ez dutelako elkarlanean pentsatzen. Guri ere azten zaigu hori? Bai, eta gauza bera gertatuko zaigu norbera azten tematuz gero. Etengabeko hazkuntza txikizioa da. Hobe txikitasunean gauza handiak eraiki, inurriek bezala.